janari ekologikoa etxez-etxe saltzen dute Juan Urkizu eta Amaia Irazustak. Webgune bat jarri zuten martxan duela bi urte, eta bezeroek handik eskatzen dute behar dutena. Gipuzkoan saltzen dute gehien. Zelenetan askutxi hori o Urola Kosta hori, aztertetan Donostitik azita Beasain aldea, eta gero azteazkenan Elgoibarretik Aretxabaleta. Gu leheno ba, distribuidara izaltze ginen, da gero eta konturatzea ba, behaiek pilo bat irabazte bela eta azken finin ba, baserretara dala ez duna irabazten. Barazkileek dazkeu eta gero aparte zagar ekologikukin egin dako zagar du. Arrautzek, txalak saltzeitau baita boskiloko paketetan. Tomate sobera ondile o piper sobera o lokesea, ordu nitita duna da konserbak. Zena jo da danak igualak ez, porro danak igualak ez, hori inunez. Horten nire dio, segurtasun hori eman ere bezeruei, beha jaten nahi danak ez daukela ezer kimikoik. Yeah. Ez que nire bezeruk ez, dien ere bezela bereziz. Ez, ez diferentik ez, bilatzen nahi dina. Garaien garaiku ejan behar deula, baserritarak eskintzi joan bat dala, ba momentu hortan dauken honena.